Jonander Langara, Portugaletekoa, nire bizitzaren gehiena Portugaleten emondot, naiz eta urte bat Galizian eta gero 13-14 urte Getxon bizi, baina beti bizitza Portugaleten egin dut. Eta dantzari hoia, baina jarraitzen dut Elaia Lairekin harremanetan, batzordean nago, eta jarriero hutsa. Musika, dantza, kultura, hori emoten dut denbor gehiena. Bez gertatzen da, gizakia pertsonak maite ditu dela. Eta denbora asko emoten dut jendearekin, nik esango nuke familia. Familia gehien bat, kultura etxean eman didate, eta gero beti egon naiz kultura arloetan, jendearekin, dantzetan, taldeka, han ez da irabazten, bakarrik kultura eta jendearekin batera egiten duzu edozein gauza, ez? Orduan, nik uste dut hori izango zala, garrantzitsuena, familia eta kultura. Aintzinakoa, arbasoena, gozatzen dozu, egiten dozu eta pasatzen dozu gerorako, ez? Ez da bakarrik zu geratzen dozula edo ez. Gerokoak aurrekoak jakin egin behar du eta gure esker edo saiatzen gara egiten, naiz eta ez garela konturatzen askotan, ez? Bakarrik gustokoa dugunez edo ikasin dugunez hori etxean, egiten dugu, gustokoa daukagu. Nik ez nuke hainbeste esango, badau jendea horrela egiten duela, baina ez du, gizarte gehienak ez du oso horrela ebiltzen. Ez, medikoak daukagu, jendea daukagu gaur egun hori bizin dugunarekin azken 2 urtetan, nik uste dut guztiz desberdina esan dezakegula, bakoitzak bere geroa ateratzen du aurreruntz, baina ez, jendeak behar duenean han dago. Portugaleten ikusten dut gizarte oso bateratuta dagola, ez? Altxor bat. Familian, gizartean, eman digutena eta gero mantentzen duguna. Eta horri bakarrik makinak izango ginateke eta ez. Hori ez da bakarrik hezkuntza edo dantza edo musika, ez. Azkenean, hizkuntza bat egiten duen bezalaxe, zure ideiak eta dana, hizkuntzak, dantzak, kultur hori berregiten du. Zure ikuspuntua mantentzea hori bai dala kultura, ez da bakarrik. Hiri eta herri bat. Azkenean, kultur desberdinak, atzerritarrak, denetarik ikus dezakezu, eta hori hiri bat sortzen du, baina gero bizizaterakoan herri bat gera. Beti ateratzen zara eta jendea ezagutzen duzu, ataritik, hitz egin duzu jendearekin. Badakizun orden norbait, zer behar duen edo ez, orduan beste alde batetik, Bilbao hundian gaudela eta ibaiaren alboan, kriston historia daukagula, orain 700 urte beteko direla, baina ez da 700 urte bakarrik baizik eta milaka urteko gauza bat, eta ez da bakarrik leku honetako. Nire familia hona etorri izan, arbasoak etorri ziren, lanen bila, dirua itzera eta bizi izatera, hemen geratzea erabaki zuten, eta lantegietan, zesta honean egiten dut, azkenean burdina egiten, eta nik hori uste dut azkenean herriaren izaeran dagola, ez, langilea izatea, eta horrek, ez dakit nola esan, elkartzen duela gehiago. Gase berberakoak gara, eta niretzat oso garrantzitsua da. Askotan argazki batean, arima ikusten da, argazkilariaren arabera ikusten da gehiago, edo gutxiago, baina nola historian zehar, pertsonak pasain diren, ura bezalaxe, ibai ez da beti berdine, beti aldatzen da, ura jaisten dalako, eta pasatzen da, eta gitxo. Baina ziklu batean dau. Berriro itxasuan heltzerakoan, berriro, mendiran, eta ziklu berberan gauz. Hori gauza berbera, eta hori gerorako ustean ikuste dut oso garrantzitsua dela, oso proiektu polita dela, eta nola ez niretzat ohore bat parte ahal izatea. 20 urte. Gaztea, adibidez, justu unibertsitatetik atera berria, eta proiektu askorekin, ez nekien bizitzan noruntz joango zan, bai,
ikasketa bukatuta, lan baten bile, eta, bueno, sorte hona izan nun, justu Leicester Sestaon lan egiten hasi nintzen, lehenago Galiziara joan nintzen, baina urte bat besterik ez nuen han eman, eta Ibaialgoan lan egiten hasi nintzen orduan. Nola nintzen? Amets askorekin. Batzuk bete egin ditut, eta beste batzuk ez. Oberuntz edo atzeruntz? Gehien bat, alde batetik, oberuntz. Suposatzen da, gizartea hobeto dagola, esaten dut norbait kale gorrian badao aukera gehiago, ez hiltzeko, ez gaizotzeko, ez dakit aukera gehiago daude horrezetarako. Beste alde batetik, gure gurasoak edo gure titeak edo lortu zutena galtzen ari da, pizkanaka galtzen ari da. Eta, alde horretatik, arlo horretatik beldurra ez. Diru gehiago dau, baina ez dakita jende gehienek diru gehiago daukan edo ez. Orduan, gehiago daukagula, bai. Gizartea hobeagoa da, ez dakit. Nik uste dut, hementiko gehi urtera, alde batetik asko aldatuko dela, eta beste alde batetik ez da hainbeste aldatuko. Beste alde batetik, betiko arazoak izango dire, lana, langabezia, gaixotasunak. Ibaia ez da berdina izango, baina berdina izango gabe. Nio beti txikitatik itxasadarrera joaten, ibiltzera joaten nintzen, ez? Puntaraino, benga eta berdin zan, ekaitzak edo euria itxea oso gustuko niokan. Jarri zen dut egiten noiz benka eta... Orduan hori bakarrik gure filosofian sartuta dago. Lana askotan mutzen ez nire kasuan, Ibai han lan egin dut, beti Ibaia ikusin dut, han daude labeak, eta alde batetik itxiagoak, estuak gara, eta esaten dut, zergatik, hotzak, txuetan jendea etortzen denean, esaten dut, hostias, joder, ikusten dut ari naizena, ez? Baina gero jendea beti kanpora joan egin da eta kanpoko jendea etorri da. Salmentak egitzera, orduan beti esan du esaera horri, itxiak baina irekiak alde batera. Eta gure babesten dugu, gure kultura, gure familia badakigu, gure lekua babesten dugu, baina mundua irekia dela ulertzen dugu eta jende gehiago dagoela, kultur desberdinak daudena.